1868 urtian, Urriko hilako 28 zituen egun batian. Garai horretan gure fueruak sartu zituzten lurpian, errespetua guardatu zuten beldur ziraden artian. Zori gaiztuan sartu ziraden oiek korteko atian, lege berriak jarri zituzten euskaldunaren kaltian. Lehenago libre bizi ginenak lotu ginduzten katian, oraingo hortan ere ez dakit nola portatuak dian. Mila 1876 urtian, ekaitz gaizto bat sartu zitzaigun Kantabriako partian. Lehenago etzen kintik tiratzen gure sorleku maitian, elementu hau nundik sortudan ongi entera gaitian. Aberats askok pagatzen zuen soldadu joan zenbait pobre, lege hori jarri ez bazan ere arlotiarentzat hobe. Atzenerako estrangerua egin zen islaren jabe, lehen ere Kuba saldu ziteken oinbeste gizon hilgabe. Kintak jarrita ondorenian beste 21 urtian, zenbait amaren seme hondradu Kuban sartu zen lurpian. Guraso askok negar egin du ura saldu zen artian, gehienak lutoz jantzi gina den Kantabriako partian. Guraso askok negar egin du ura saldu zen artian, gehienak lutoz jantzi gina den Kantabriako partian.